honen gaia etxea izan da. Aritzek erronka hori botazien sortzaileei eta horri heldu behar izan zioten bereien sormen lan horretarako. Aipatuko eskizuet solaskideak zein diteun eta zein ipuinen izenburua. Ondoren beraiek egingo dituzte laburpenak, pixka bat kokatzeko. Baina, hasi gaitezen Maiterekin. Atxaldeon, Maite. Maite dugu enpresa aholkulario ofizioz, baino idazlea sentitzen da. Maiterekin telefono hitz egin nunean, bizkat nola aurkeztuko nun edo galdetu nion, eta berak esatezian, bera idazle sentitzen dela, maiztasunez idazten dulako, eta botazian galdera zein idazle bizi daiteke gaur egun idaztetik bakarrik. Eta, ze esango izu ze hemen ikusten de sortzaile asko dagola, orduan, hortaz, beste mai inguru bateako emango luke gai horrek. Baina, hori izan zen Maitek botazian galdera eta hortxe gelditu zitzaidan. Maitek hainbat lan argiteratu du, neri ezagunena egin zitzaidana da novela hori da. Itxoin bizka batean, nere apuntiak, hemen dauzkat, hori da. Novela distopiko bat idatzizun, izenburua da bihotzean daramagun mundua, eta bertan ikusten deu nola protagonistak buelta eman nahi dio egoera horri, aktibatu nahi du eta buelta eman nahi dio. Horrez gain idatzi ditu ipuin batzuk eta saiakera bat ere, eta gaur hemen komentatu edo aipaga izango duen ipuinaren izenburua da bizitza berria. Ez dugu aipatu, baina pentsatuko zuen bezala dagoeneko buktegin eskuragarri daudenak, hirurak ere. Oso ondo, orduan gero Danele etorri zaigu, eta Danele aurkeztuko dugu idazle itzultzaile idazle eta kazetari bezala. Duela 2000 eta erraiak ze urtetan aterazan Danele? 14an. Erraiak, nik bintzat erraiak liburuarekin ezagutu nun Danele eta esango gunuke euskal literaturaren erraiak hasten ditu zituela liburu horrekin. Geroztik Azala ere argitaratu zuen, eta ni harrituta nauka itzulpengintza lan oso oparoa daukalako. Nik uste hor lan ordu asko daudela atzian. Eta gainea genero oso ezberdinetan, saiakeran, poesia, antzerkia, narratiba, haur literatura, arlo ezberdinetan itzulpen lanetan dabil. Eta gaur ipuina, etxea gaitzat hartuta idatzi duen ipuina da, Haragia eta Porlana izena du. Eta gero Mikel Soto dakau, txokuan, berez, hirugarren ipuina da, Aparejadorea eta Edorta Jimenezek idatzitako ipuina da, baina berak etorri ezin zuenez, bere konfiantzako pertsona batengan utzi du ardura hori, eta Mikel hemen dakau gurekin, Mikel gutako askok ezagutu deu Txalapartako editore bezala, nik bintzat horrela ezagutzen nun, eta lanaiak bukatu zitunean, ezagutu genion beste arlo bat eta izan zen poesia liburu zoragarri batekin, izenburua Suak pizten direnean, poesia liburu gogor bezain eder bat aurkeztu zigun. Eta gaur, esan da bezala, egingo du Edortaren lekuan egongo da, beretik ere hitz egiteko esan diogu, eta beak aipatzen Edortan izenean ere, ze bere editore izan da urtetan Txalapartan zegoen bitartian. Alere gaurko titularra, barregarriago egiten zait, nire aitaginarrebaren etxea defendatuko dut. Bale, oain datu bat gehiago daukazu orduan. Mikel da Edortan arteko harremanaz. Oso ondo. Bale, hoitxe pixkat aurkezpenak eginda, orain ingo dugu buktegin oso gustoko duten dinamika bati helduko diogu. Eta da, katea egitearena. Elkarriz katea oso ezaguna da buktegin, eta guk egingo duguna da, norberak bere ipuina kontatu beharrean, batek bestearena kontatuko du. Orduan, Mikel hasiko da, Maiteren ipuina labur bilduz hasiko zaigu, eta horrela, gero solasaldian sartzeko pixka zuek ere kokatzeko. Zure kontu. Maiteren ipuin eder bata eta hurbila egiten zaigu, nire ustez, kontatzen du zerbait guztiok bizi duguna eraren batean edo bestean. Lagunei seme alabak euki behar zituztenean beti esaten nien, entzun dudanez lehen 30 urteak okerrenak dira. Eta gero pentsatzen hasita, lehen 30 ez, lehen 40ak akordatzen da. Ze
nire belaunaldian behintzat oso ohikoa da, halako, bueno, krisis de la mediana edad euskal osekiko dugun, baina 30 urterekin apurketa sentimental bat euki eta etxera itzuli behar hori. Orduan, Maiterena maila batean hasten da, esango nuke Isaac Rosak final feliz egin zuen bezala, baina oso bitxia da, badirudi final feliz izango dela, eta hasiera feliz eta final feliz edo daukana. Hainbestetan gertatu dana, ez? Gertatu esan zaiguna. Atzera begiratzen duzunean, harreman batean, kontatzen hasten zara, hasierak, horretxeek ere badute lekuan, horretxeak ez dira norberarenak, okupatutakoak dira, eta badauzka niretzate crescendo pare bat oso onak, bata nire ustez ipuinaren bihotzean dagoena atzera begiratzen duzunean, eta une batean sentitzen duzunean, hor apurketa bat dago. Bazegoen gauza bat gertatu zen, eta hor konteniturik daude gero egongo diren apurketen zerak. Lagun batek bazeukan esaldi bat, asko gustatzen zitzaiana, bikote batean lehen eztabaida eta azken eztabaida berbera dira. Eta badago halako puntu bat. Eta apurketa horren gainetik eramaten gaituena oso, ez dakit, nik neuk bizitakoekin harremandu dut, uste dut ipuin edo literaturazko lan batean nek ez dagoela laudorio berik, eta esan dezadan amaiera zoriontsu batera eramaten gaitu, itxaropenez betera, eta norberaren etxera. Eta hor utziko duz ez nuke amaiera zapustu nahi. Espolirrik, bueno, bai, hasieran esan diguzu, baina ondo. Orain ingo deu, Maitek Danelena laburtuko digu. Aragia eta porlana da Daneleren ipuinaren izenburua, lehen bakartxok esan digun bezala. Ipuin honetan protagonista Vanessa izeneko neska bada, 32 urteko neska donostiar bat, eta beste 3 pertsona, beste 3 emakume ere agertzen dira ipuinean, bueno, pues beste 3 pertsonaia ez direla. Vanessaren neska lagun oirik aspaldikoena, horrela esaten du berak, gero neska lagun oia, azken neska lagun oia, Noa izenekoa, eta bere ama, 3 pertsona horiek, ez? Ordan 4 pertsonaia hauek osatzen dute ipuinaren konstelazio osoa, ez? Ipuina lehen pertsonan kontatua dago, eta azken atala ezik, azken atala ja bigarren pertsonan dago, gutun bat baita justu Noari idazten dion gutun bat Vanessak, eta badauka bitxikeria bat dela ipuinak atal bakoitzak hartu duela epaiketa baten eremu semantikoko izenburua, ez ba? Atal batek izena du aurrekariak, beste batek susmagarriak, beste batek ebazpena, horrelako izenburuak jarri dizkio, ez? Horrek eta beste kontu askok egiten dute ipuina naiz eta lehen irakurketa batean, ba oso ondo ulertzen den, ez duzu berriz irakurri behar jakiteko zer gertatu den ipuinean, ez? Oso ondo ulertzen da zer gertatu den, baina berriz irakurrita bigarren, hirugarren edo laugarren irakurketa batean, ez? Edo entzuten baduzu badagoelako audioan ere, gauza gehiago nabaritzen dituzu, ez? Geruza asko ditu. Zer kontatzen digu Vanessak, ez? Nik uste Vanessak kontatzen digula bere 32 urte hauen laburpen bat, oso bueno, pues hain horri gutxitan, nik uste dut hainbeste gauza kontatzea, kontatu dituenak, baina gauza gehiago kontatzea ezinezkoa dela, ez? Kontatzen digu bere bizitzako hainbat gauza oso garrantzitsu, ez? Kontatzen digu adibidez, nik spoiler pixkat egingo dut,
armairutik atera zenekoa, ez? Eta horrek amari ze tristura suposatu zion, eta ze sentimendu kontraesankor, eta horlakoak kontatzen digu baita ere gurasoen etxetik atera zenean, hasi zuela ibilbide bat berarentzat askatzailea izan zena, ez? Bere buruarekin askoz ere konektatuago bizitzeko aukera eman zion ibilbide bat, ez? Baina era berean, ibilbide hori askatzailea izanagatik ere, jartzen ditu hainbat puntu, erakusten dutenak nolabait bizitza zaila dela, konplexua dela, kontraesanez betea dagola, ez? Adibidez, lanaren inguruan hor badago kontraesan bat edo zerbait deserosotasun bat sortzen diona banesari dela lan egin behar duela, ez berak sinisten edo nahiko lukeen gauzetan, baizik eta dirua lortzeko behar duen gauza horietan, ez? Eta horre gainera zalantza sortzen dio bere harreman eremua ez ote dion aldendu. Eta baita ere harremanen inguruan, ez? Harremanak ze zailak diren, ez? Agertzen du, ez? Irakurriko dizuet, horrela parrafo txiki bat, ez? Bera momentu batean konturatzen da bere neskalagunarekin harremana ez dagoela oso ondo, eta esaten du, ez? Esan nion hauxe naiz. Esan nion hauxe nahi nuke. Esan nion zuk ikusi laztana. Nik neuk ikusi nuen ordea, halakorik lehenago planteatzea eragozten zidan errezeloak bazuela funtsik. Elkarren neskalagun oiak bihurtu ginen. Ez? Hori da, horla moztu zuen bere neskalagunarekin, ez? Eta gero, beste aitortza batzuk ere egiten dizkionak bere buruaz, konturatu den hainbat gauzei buruz, eta zan nahi dut, pixka bat hori, ez? Alde batetik bide askatzaile bat hasi duela, baina gero bizitzaren kontraesanak, bizitzaren zailtasuna, hor dagoela, ez? Detaile gehiago badakizu, buktegi.eus. Eta Danele, orain edortarena. Laburtuko digu. Saiatuko naiz niretzat ipuinontako ezaugarri deigarrienak edo egin zizkidanak aipatzen. Esan dezuen bezala Edorta Jimenezen liburu ipuina deitzen da Aparejadorea, eta justu ere ipuinaren narratzailea aparejadorea da lanbidez. Eta horrek ematen dio niretzat oso ikuspegi berezia eta interesgarria etxe eta eraikuntzeekiko, ez? Eta gainera nolabait narratzaileak dioen bezala somatizatu egiten ditu eraikinak, orduan horren bitartez nik uste dut idazleak lortzen duela hirigintzari eta etxe bizitzen eraikuntzari buruzko hainbat gauza agerian jartzea eta espekulazioari lotuak ere bai, eta nik uste dut alderdi hori badagoela, ez? Korronte bat bezala zeharkatzen duela ikuspegi kritiko sozial horrek zeharkatzen duela ipuina. Eta beste alde batetik badago esan dezagun aparejadorearen beraren harremanak ere berriro ere aurreko bi ipuinen deskribapenean ere aipatu dezue bai Mikelek eta bai Maitek, eta etxeak jende bezala, jendea etxea dan, ez dan, eta kasu honetan aparejadoreak bere emazte ohiarekin esan dezagun daukan harremana, seme-alabekin daukan harremana, bi semeekin, eta beste lagun batekin daukan harremana ere bai agertzen da, orduen zailtasunak, komunikazioak, ez komunikazioak, eta hori guztia oso ondo txertatua dago etxeen imaginario horretan. Eta gara ipatuko nuke idazkera ere bai, noski oso ohikoa den bezala Edorta Jimenezen prosa oso indartsua da, eta nik asko gozatu dut irakurketan. Tarte hon bat pasan nahi bazue, gomendatzea izue, oso personaje kuriosua da aparejadore hau gainea, oso kuriosua da. Orduan, ja pixka bat helduko dieu solasaldiari, eta hasteko galdetuko nizue zuetako bakoitzari, Aritzek, butegiko aurpegi ezagun eta buruak, etxea gaitzat emantzi zuenean, zer eragin zuen zuengan. Batetik zer muitu zitzaizuen edo zer sentitu zenuten, eta gero batez ere nola heldu zenioten sormen lanari
gai hori hartuta, eskuartean hartuta. Hasiera batean, nik uste dut ideia zaparrada bat etorri zitzaidala, ez? Etxea zer da etxea, ez? Gauza asko da, baina, bueno, ez dakit gauza oso simple bat izan daiteke, ez? Pentsatu nuen etxea dela zerbait identitarioa izan daitekela hizkuntzarekin loturiko zerbait, herria, jatorria, segurtasun primario batekin lotzen dugun zerbait, atxikimendu primario hura, ez dakit gauza asko horrela etortzen zaizkigunak etxea kontzeptua entzutean, ez? Labur biltzen nuen, babeslekua, aterpea, goxotasuna, ez? Batez ere, behar oinarrizkoak asetzen ditugun leku hori dela etxea, ez? Hori pentsatu nuen hasiera batean, ez? Eta hortik, jauzia egitea erresa iruditzen zitzaidan, etxea dela emanda datorkidan zerbait, ez? Besteek sortzen duten zerbait, imaginarioan esan nahi dute. Besteek sortzen duten zerbait, besteek sortzen duten eremu goxo bat, eta ni horretaz baliatzen naizela, ez? Familian, herria, lagun artea, baina besteek egiten dutena. Eta pentsatzen nuen, etxearen imaginario hau ez litzatekela existituko daukagun emakumearen imaginarioa ez bagenuke edukiko, ez? Beharrezkoa dela emakumea, imaginarioan daukagun emakumea izatea, etxea horrelako izateko, ez? Eta orduan, pentsatu nuen baita ere, etxe jasangarri bat edukitzeko, beharrezkoa zela feminismotik beste etxe kontzeptu bat eraikitzea, ez? Hau da, ez emanda datorkigun etxe bat, baizik eta elkarri eskaintzen diogun etxe bat. Orduan, hortik abiatuta, nik uste dut hortik abiatu nintzela nolabait, eta pentsatu nuen, etxeak zeuzkala hiru ezaugarri bezala, ez? Batzen alderdi erabat fisikoa edo aterpea, ez? Erabat alderdi ekonomikoarekin lotua dagoen zerbait, ez? Zerbait fisikoa, ez? Etxea. Beste alde batetik etxea dela zerbait harremanen eremua, ez? Ja pertsonak etxe horretan, etxe fisiko horretan zeinekin harremantzen zera, edo ez bakarrik etxe horretan, baizik eta, batutan zure etxea ez duzu osatzen zure etxean bertan bizi direnekin, ez da? Baina zure hurbileko harreman hurbilekoa daukazun pertsona horiekin, ez? Eta hor badago alde batetik bai zaintzaren eremu osoa eta baita ere maitasunarena, afektibitatea, ez? Hori dena iduritzen zitzaidan zela etxearen esanaiaren barruan zegona, ez? Eta hirugarren elementu bat iduritzen zitzaidan zela norberak bere gorputzean etxean sentitu behar duela, ez? Hori ere badela etxea definitzeko modu bat, ez? Gorputza da norberaren etxea, ez? Idazten dut ipuinean, ez? Goxotasuna, babesa, hori sentitzea zu bakarrik zaudenean, hori iduritzen zitzaidan, ez? Eta horren beste muturrean izango litzake beldurra sentitzen duzunean, edo itolarria, edo olako sentimendua. Eta horrik ikusten da zure puinean, protagonistak hori sentitzen duenean gaixotu egiten da gainea. Bai. Ondo ez dagoenean, edo, ez? Beldurtuta dagoenean, edo ez? Gaixotu egiten da. Bai, eta erabaki hartzen duenean aurre egiteko, orduan ja hobeto sentitzen da. Nik uste, batez ere iruditu zait ideia hori azpimarratzen dezula asko, ez? Gorputza etxea da. Behin baina gehiagotan, ez? Bai, gorputza da norberaren etxea, baina gorputz hori norberaren etxea izateko harreman eremua osasuntxua izan behar du, edo norbera betetzen duena izan behar du. Ez gara bizi uarte isolatu batean. Orduan behar duzu zure inguruan ez dakit, maite duzun jendearekin edo betetzen zaituzten harreman mota bat zure gorputzean etxean sentitzeko. Eta orduan nik uste dut hortatik abiatu nintzela, eta pertsonaia bat irudikatu nuen, eta hasi nintzen pixka bat ideia hauek gorpuzten. Nik behingo eta spoiler, bere protagonista haurdun dago,
eta azkeneko esaldia da okerrezpanago, etxe egokia behar du bizitza berriarentzat. Horrela bukatzen du uste ipuina, ez? Azkenekotan hori da, ez? Orduan, horrela eskuak gaina irudikatzen duzu eskuak tripan gainean jarrita, eta horrela, etxe egokia behar dut bizitza berriarentzat. Hola. Oso ondo. Bai komentatu dugu gure artean, oin Daneleri hitz emango diot, baina, bueno, literaturan historian, etxeari, eta bestela ere bai, edo zein eremutan, etxeari diezeukegula ertz askotatik. Aipatu da, gure artean, da zueire buru etorreko zaizkizue. Hemen bat aipatu digu emaitek, Danele hitz emango jau, eta gero aber hiruron artean ikusten den zerbait amankomunean edo loturaren bat, hortaz gero hitzengo dugu. Danele, zure, txanda. Lehenengo esango nuke bi ideia etorri dela etxearekin, eta bat zan etxear erostea, etxe bizitzaren erosketa gai erabat elkarrezketa guztietan aipatzen zen ere inguruan, eta aipatzen da gaur egun oraindik. Ezakit adin batera, jakin batera iritxe geralako, edo ezakit zagatik, gero gainera Donostin etxe bizitzaren kontua toki askotan, baina Donostin ere bai, hor dago denbora guztian, eta ez dakit, zuk uste duzu zerala pertsona, ez dakit, rock-sale punki bat, eta batean egizera hitz egiten interestaz afinkoari buruz, eta esaten duzu, gertatu da hau ere bai, eta hori zan neukana, batez ere idealista.com zan nire lehengo, gainera, udan kanpoan egon naiz, eta itzuli nintzanean, idealistako kriston kartel bat zeuan, Alderdia derren parean jarrita, ez dakit jarritzen duan, baina eta ban iritsi nintzanean lehenengo selfietako babiala inuan esateko Donostin nengola berriro idealistaren kartelatzean eukan da ipuinean idealista.com garrantzia handia dauka. Orduan zan pixka bat, hori, etxea erostearen momentu hori, eta gero bestea zan gurasoen etxea. Zan bestea etorretzen dago gora gurasoen etxea, hori zan nakan ideia, eta bi ideioetatik tiraka hasi nintzen idazten, eta niretzat importantea izan zen batez ere topatzea nola zetonutan idatzi, eta gogoan daukat orduan irakurri nuala Renata Adler idazle estatu botorraren liburu bat, ez gogoratzen oso ondo nola ditzezan, beste bi irakurri nitun. Oso gauza fragmentarioak idazte ditu, eta fragmentuen artean ez dago lotura hundirik, ni ideia horrekin hasi nintzen, gero nire ipuina ez da horrelakoa, baina bai nahi nuan nolabait ez dakit, zatikako egitura bat eskatzen zian edo, eta baita ere nolabaiteko zati batzuk objektiboagoak edo izatea, kontatzea gauzak, ez dakit modu objektiboan, baina bai modu nolabait hotzagoan, gero pasarte bat ez da bat ere hotza, baina horietako batzuk bai hola izatea, bi pasarte esango nuke, azkena eta luzeen ez diala inotzak. Eta horrek eman zian pixka bat abia puntua eta horrekin hasi nintzen. Danelek aipatzen ditu bere testuan aipatzen du haragizko etxea eta porlanezko etxea aipatzen ditu. Eta ikusten dugu ipuinean nola bere protagonistak haragizko etxearekin bat egiten duen neurrian edo gaidanean bere haragizko etxea besarkatzeko, berak espresio hori erabiltzen du, haragizko etxea besarkatzeko gai sentitzen denean, gai da porlanezko etxearen gaiari heltzeko. Esan dezagun, ez? Orduan hor ikusten da, haragizko etxea eta porlanezko etxea. Eta ikusten du, ibilbide hori egiten duna, eta badauka pasarte batian, urrenkera bat oso intenso hori da esan dezuna bat, ez? Hor bere, haurtzaroa eta beste hainbat gai epatzetuna. Eta, Mikel, zure txanda, zuretik, edortanetik, iruditzen zaizuna. Nik galderaren parte bat pasako dut urrengo atalera, ondo datorki delako, baina bai etxeak edortarengan eta edortaren obrarengan dauzkan bi alderdi o bi zuri aldea aipatu nahiko nituzke. Alde batetik literaturan paisaiak askotan barne paisaiak dira, eta etxeek badute hortik iratik esaten dut, nik askotan idazten duzunean zure norberaren katedrale intimo horretan zaude, eta hor abiatu zen aspaldi Edorta Jimenezen literatura. Azken fusila etxe batean hasten da, persona bat dago, etxe horretan, ez dago ondo, da hasiera oso berez ez du ezer kontatzen, baina zerbait gertatzen ari da. Eta une batean atean jotzen dute, eta berak badaki
atea zabaldu aurretik ere nor den, zer den. Batzuetan, gure baitan, badakigun bezala iraganeko zerbait etorriko dela, zerbait ondo itxia ez dagolako. Eta Edortaren literaturan errepikatzen den zerbait. Egia esan, etxea eta literatura, nazioartekoa, Euskal Herrikoa eta apunteak hartzen hasi nintzen, eta horri oso bat neukanen esan, bueno, utziko dugu, bestela tesilan bat izango da. Baina Edortaren kan badauka beste parte bat, eta da, Edortaren etxea bere bizitzan eta nire bizitzan betetzen duen partea ez da makala. Asko labur bilduz, Edorta bizi den etxea, elkar uler dezagun, PNV-ko fontanero batena da, gauzak egiten dituzten bezala egitera ohitua dagoena, eta halako Edortak esaten du, nik askotan komentatzen dut, argitaratu gabe geratu zaizkidan liburuen artean, pena gehien ematen didana, nahiz eta berak ez duen oso ondo ulertzen da, Edorta Jimenezen teorien liburua. Badaukalako teori bat gauza askotarako, eta bere teorietako bat, baina nik uste dut arrazoi handia daukala da, bere etxea Borgesen El Alef moduko bata badakizue. Da puntu bat, kale kantoi batean dagonean, non unibertso guztia ikusi egiten den. Edortaren etxetik ikusi egiten dana, da PNV-ren ustelkeriaren unibertso guztia. Oso bitxia da hortik ikusi egiten dana. Eta zentzu horretan, ez da bakarrik bere bizitzan eta nire bizitzan betetzen duena. Edortaren etxearen espedientearen tamaina Mundakako udalean betetzen du dagoeneko espazio handi bat, eta beraz eman dio halako ezagutza handi bat. Aspaldi elkarrizketa batean epaile batek komentatzen zuen, ez dakit zeren ingurura zen, baina harrigarria dela, baina lekuz aldatzen dituztenean epaileak ze galtzen den, ze bera egon zen urte askotan Galizian epaile, eta ikasi behar izan zituela itsas legediei buruzko sekulakoa, eta justu ere barruraka sartuta galdu zuela guzti hori. Edortak etxe bizitzari, lege horizontalari, jabetza legeari, kodigo penal kriminalari buruz ikasi duena asko da, eta asko eman dio. Eta esango nuke berarengan, une batean, aipatu duzuzuk, eta berak ere, ez dakit zein den esaldi zehatza, joera neukan eraikinak somatizatzeko. Bai, Edortak behin baino gehiagotan somatizatu du bere eraikina, pleito luze baten amaieran gaizki sentitu, eta botaka litro bat edo bota zuen arte, alegia. Bada, bai, somatizatu, fizikoki. Ze etxea da, azken finean, guretzat, gure bizitokia da. Esaten balin badugu literatura egiten dugulako norberaren katedrale intimoan. Katedrale intimo hori normalean, etxean bezala sentitzea esan da, etxean sentitzen duzu. Eta zure etxea erasotua denean, oso zaila da ez somatizatzea. Beraz, badauka Edortarengan etxeak bertiente handi bat, esango nuke literarioa, esan dudan bezala horrazten da bere literatura, eta beste bertiente bat politikoa. Alferrik berak ere, bere lehenengo liburuetariko batean, pixka bat Arestiren tradizioa berreskuratzen zuen, eta zilegi ikusten zuen, eta beharrezkoa literaturan aitaren etxea defendatzea, baina berak esaten zuen, nik ez dut inoren banketxea defendatuko. Eta hortik ere badauka etxea Edortan. Orduan, aparejadore izena du, baina abokatua izan ziteken ere, ez? Esan dizunagatik. Bai, aritz, urrengo edo jaialdirako beste gai bat behar baldin baduzu, badaukazu aditu bat. Oso ondo. Bueno, oain pixka bat, leheno komentatu duna, ez? Etxearen gaiari heldakioke ertz askotatik. Eta hola gainetik esan da, nik, hemen bai komentatu dugu, denok ere bat egin dutela pixka bat etxe humanoak edo etxeak humanizatze horretan, bat elkarren berri ez zuten,
baina denek ere koinziditzen dute gai horren bueltan, ez da kasualidadea izango. Etxea, aterpea, babesa, horrela nik esaten nun ari bat bezala ikusten nula eta hola esalditan botako dute, baina Maitek esatezun etxea gorputza da. Danelek Aragizko etxearekin bat egin ahal izan, Danelen protagonistak barkatu, Aragizko etxearekin bat egin ahal izan duenean, Porlanezko etxeari ateak ireki ahal izan dizkio. Eta aparejadorearen kasuan, somatizatu egiten ditu etxeak, berak esaten du, beregan aragitu eta gorputzaren parte egiten ditu. Orduan, ematen du hor, ari hori edo zirkulo hori itxi egiten da, abiatu gea gorputzarekin, Aragizko gorputzetatik Porlanezkoetara, aparejadorat ezagutu dugu, pixkat ikuspegi tekniko eman diguna, baino etxeak humanizatzeko beharra sentitzen duna. Orduan, bai komentatu dugu gure artean, ez dut uste kasualidadiaren denak ere, pixkat alde humanoenetik heldu diote, hirurek, ere heldu diozue alde humanoenetik. Beste esan du, beste ertz asko izan zitzakeen gaiak, ez? Orduan, pixka bat hori, zuek ere hori observatu dezue besteen ipuinetan, koinzidentzia edo tono hori antzeman dezuen, eta bide batez ere, besteen ipuinek zer eragin duten zuengan, edo, pixka tortaz, alkarri hitza hartuz nahi baldin badezue, nahi dezuen ordenean, edo... Bueno, lehenen nik egia esan, aurkitu nituen horrela puntu... Olako ari aman komun asko, ez? Agian... Elkarren berri ez zuten, hori, bakoitzak bere aldetik egin du. Bai. Uste baino asko zere gehiago, ez? Gaina batzukola kasualitateak edo orain denak aipatzea ez dauka zentzu handiri, baina asko daude, ez? Bakartxok aipatu duena da nagusia segurazki, ez? Ari hori, ez? Beste bat ere gurasoen etxeari aipamena eta hola, eta hor aurkitzen nuen baita ere Danelen kasuan adibidez gurasoen etxeak, betiko etxeak presentzia handia dauka, ez? Eta berak aipatu du gainera orain beretzat puntu garrantzitsua izan zela ipuina sortzerakoan, ez? Bera etxe horretatik ateratzen denean itzulerarik gabeko bidaia bat hasten du, ez? Eta gainera, Banesak esaten du, ez daukala bat ere nostalgiarik etxe hartaz gogoratzerakoan, ez? Baina momentu batean esaten du, kontua da orain, behar bada behingoz bezarka dezakedala neskaura, eta aurrera segi. Ordan ikusten da badagoela, gurasoen etxean hasi zen ziklo hori momentu honetan, ez dakit, izten ari da, irekita zegoen zauri bat edo zerbait, ez? Eta orain, gai dela, bereniaren zati hori onartzeko, maitatzeko eta aurrera egiteko, ez? Nere ipuinan adibidez, gurasoen etxeak ere presentzia handia dauka, protagonista gurasoen etxera bueltatuko da baita ere, baina, eta ikasbide baten ondoren ere aurrera egiteko, ez? Ez da Danelenean bezala, baizik eta kasu honetan bueltatu ingo da, baina baita ere ikasbide bat eta aurrera egiteko, ez? Pixka bat bizizan aurrera. Eta iduritzen zitzaidan agian edortarenean kontakizunak etorkizun berri bati edo ikasbide horretatikan aritu baino gehiago ari zela pixka bat gainbera baten islada edo niri iradokitzen zian, baina bukaerak, bere bikotearekin berriz ere bueltatzen denean edo baita ere, ziklo bat ematen du berriz hasten dela, eta hor, zaten, betiko itzulera edo olako zerbait, ordan, zikloak eta... Nele? Bai, nik justo orain esaten ere zinarekin irutze ditzetan hiru ipuinetan agian badagoela bukaera itxaropentsu xamar bat, esango nuke, edo irikia eta pixka bat, itxaropenari irikia, esan dezagun. Eta hain justu ere, aparejadorean agertzen da semeetako bat Bertran, uste dut itzultzen dela ere aitaren etxera, eta aitarekin bizitzera, eta hor ere badago berradizkidetze bat edo izan daiteke, ez? Orduan gai horiek errepikatzen dira hiru ipuinetan agertzen da, ez? Gurasoekiko harreman hori. Eta gero,
esain nuen zerbait gehiago, bai, iruditzen zait, niri Maiteren ipuinean asko gustatu zaidan gauza bat da, lagunek zerbait esan, bueno, dago momentu bat, nik uste dut denok bizitzen dugula, eta gian igual, Mikelek ere bailen deskribapen agenduanean ipuinaren horre buruz ari zen, zuk ikustezuna zure lagun bat zerbait egiten, eta iruditzen zaizu zure lagunarentzat kaltegarria dela hori, baina ezin diozu esan dezagun, edo esaten baldin bai berak ez entzuten. Bueno, momentu hori iruditzen zait oso erreala, egon gera bi aldeetan, eta hori asko gustatu zitzaidan. Eta bai, lotura horiek. Nahi baldin baduzu pentsatu bitartean, justu apuntatuta neukan zelen, zegoen, aipatu dudan pikoetako bat hori da. Esaten dio batak besteari eskerrik asko respetuagatik, Klara, zuk bazenekien, baina nik denbora behar nuen, eta nire bidea egiten utzi zenidan, erratutan nengoela jakinda ere. Besteak esaten dio, ezin nuen besterik egin, ezenuen ikusi nahi, esan du Klara, gogorregia izaten ariote den beldurrez. Eta maieran erantzuten dio besteak, konbentzitzen saiatu izan bazina, orain ez ginateken elkarrekin egongo. Hori da. Eta zurean ere badago ideia hori gutunean. Bai. Ez, gutunean Banesak Noari idazten dionean, esaten dio, kontatzen dio bere sentimenduak, eta esaten dio zu bazenekien eta esango zenuke Dieu la meilleure, ez dakiz. Bai. Eta lotura horiek, eta gero bai somatizatzearena edo, pixkat, etxeak azkenean, etxeak oso gauza materialak dira, eta obra bat egite dezunean ondo ikasten da hori, besteak beste, baina, pixo simboliko handia daukan elementua da ez, eta ez zait iruditzen kasualidadea, gai honi buruz heltzerakoan denok heldu diogula, bi alde horietatik ze jokua ematen du horrek azkenean idazteko. Bai, horretara asko ematen du, hartu nuen apuntetako batean eta asko luze. Eta adibidez, hartu zenuten apunteetan, bota zertzela da batzuk, ze hola guatze bali mazea? Arestin hasita, Arestiren variazioak, Lutxo Egiaren Zubigilea, Kasa Tomada egin diren Kasa Tomadaren interpretaketa ezberdinak, Usu Alberdirena, Barne, Useretxearen erorketa, une batetik aurrera utzi nuen, zesan nuen, ez daukaz ez dakit, ez baldin bada, eta azkenean bai hartu nuen bat interesatzen zitzadanat, justu hain zuzen ere editatu nuelako, hain da organikoa, hain izan daiteke Daneleko hain esate zuen bezala, barne paisaiaren iradokitzaile, baina baita Maiteren ipuinean bezala, garai batean esan argitaratu genuen duela urte batzuk, neguko egunerokoa Paul Austerrena, eta berak liburu horretan bere biografia egiten du bizi izan den etxe ezberdinak kontatuta. Eta ze ondo pentsatuta, ze oso ondo ematen du, ez bakarrik kontatzeko bere bizitza baizik eta esperientzia bakoitza. Eta esan dut aurreko erantzunaren parte bat oraingo utziko nuela, edortak eskatu zidanean hau egiteko, ez nintzateken egiten ari naizena egitera ausartuko edozein egilerekin. Norbera bereaz den lan bat defendatzeko egila behintzat biziri dagonean, bada zerbait, baina edortaren literatura asko ezagutzen dut. Eta liburua, ipuina irakurtzen hasi nintzenean, joan nintzen, erabatean pentsatu nuen leku baterantza joan zitekela, eta gero une batean sentitu nuen iparrorratz batean iman bat jartzen diozunean atzetik, eta une batean mugitzen hasten da, erdian noragabetuta gelditzen da, esango nuke, eta maieran badoa berriro beste argirantza. Edortari tal cual esan nion. Eta ez dakit bera une horretan konturatu zen, esango nuke baiet esan nuen, ja. Badakizu gertatu zen, ipuina idazten hasi nintzenean posin nengoen, alain nengoen. Eta ez naiz akordatzen zenbatzen ze Worden irakurren hasiera batean. Eta Wordaren posgarren folioan edo gertatu eta bere etxeko nagusi pasapizti horrekin beste movida bat berriro epaitegiekin eta azken, bere etxearen azken dramaren azken kapitula, baina ez azkena momentuz. Eta,
bizitza berriro gogorra izan da, eta beste une horretan apurtu egiten da zeraman norabidea, gelditzen da nire ustez ez erdian, ez du ondo hartzen, bere ere hartu zen orduan, eta amaieran ikuste dut bere literaturarekin oso koherentea den argirantza egiten du. Horregatik ez dut baztertzen aparejadoreak beste bizitzaren bat eukitzea. Zen ikuste dut, hori komentatu nioanen, edorta akordatu zen, ipuina idazten hasitakoan, aritzen enkargoa jasotakoan, norantza eraman nahi zuen, eta zoritzarrez ez etxe literario simbolikoek batzuetan, gure etxe fisikoek sortzen dituzten arazoak sortuta, beste norabide bat hartu zuen ipuinak. Orduan, argi dago, norberaren egoera personalak edo animoak edo eragiten dula idazteko momentuan ere, ez? Komentatu dugu, 3 ipuinetatik bitan konfinamentua, pandemia eta konfinamentua gaia ateratzen dira. Eta, ni sortzaileei, hitz egiteko gure izan dudanean, entzun ditutenak, ez? Eta hori planteatu nahiko hirurei, nola bizi izan zenuten zuek egoera hori, ez? Etxea, konfinamendua, etxea, eta sorkuntza lana. Nola bizi izan zenuten etapa horretan, ze, entxe Mikelek esan digu, nola eragin dezakeen egoera animikoak ipuin baten garapenean bertan. Ez orduan zuek nola eragintzi zuen etxe barruan egoteak, hain matea izan dugun etxea, ipuin hauetan hainbeste matea duen etxe hori, nola bizi izan zenuten etapa horretan sorkuntzari lotuta, esan nahi dute? Bai. Bai, ni etxean, oso etxekoia naiz, etxean asko egote naiz, orduan etxean egotea berez ez da arazo bat, baina etxean behartuta egotea bai. Orduan alde horretatik gaizki bizitu nuen. Eta ez baldin badut hemen sartu agian da, pixka bat garai hori atzean usteko gogoz edo holako zerbait. Labur. Bai, nik ere esan behar nuan beste ume baten bideo famatu hortan bezala, konfinamendua gutxi txarra, gaizki. Eta gainera, garai hortan kabienen egiten nuen lan, eta izan genunean hasi bulegora etortzen hori izan zen niretzat oso gauza ona. Beste zerua ikusten genulako, eta gu biziginan etxean ez zegoen hortarako modurik. Eta ez lan asko genuen, ordainpeko lana, eta pasa zen. Hori sortzaile askok esan dezu ez, etxean, egoterakoan, sortzeko ematen dula, betxeko patxadan, aprobetxatuko de sortzeko, baina zailtasun hori, ez? Nik eroen ez da irakurri. Nik ero esaten nuan, nahet, orain konfinatuko agintuzte, orain, ondo. Uztet, 2 hilabete gustaratuko natuzkela. Baina, ez broma da, baina momentuan ez, gaizki. Eta Mikel? Kontatuko dute, edortaren hasi ikusgarria iruditu zitzaidan. Batzuetan, bizitzak ateak izten dizkizunean, aukera baldin badokazo egiteko barruko ateak zabaldu behar dira. Eta edortaren erabakia hori izan zen. Ikusunean, izten gintuztela, izan zuen, euki ditudan nik ez dut lortu Edorta Jimenezen teorien liburua egitea, baina Edortak bere karreran zehar 1000 gauza egin ditu, baina 1000 gauza geratu zaizkio egiteke. Eta esan zuen, hau da unea pendiente neukan horietariko bati heltzeko. Eta hasi izan, Sabino Aranaren alarguna izandakoari buruzko lan bat idazten, eguneroko moduan ere funtzionatzen zuena. Ni lehenengoa irakurrenean iratiren komentan, ostia, ona, eta 2. irakurritakoan uste dut zuzenean Edortari idatzi niola, eta hurrengo egunean esango nuke Xabier Mendigureni esango nioke hor liburu bat aterako da berez. Eta izan ere literatura lako gauzetarako oso importantea da. Mafaldaren txiste batean agertzen da, ez dakitzen egin dago ez da gaitzen zaten, es que algunos tenemos pastito interior, barruko alako belardi bat. Eta belardi hori elikatzeko literatura oso importantea da. Zure baitako eremu libre bat delako eta maila batean amaiezina. Nik ere bizigune batean etxeari buruz hitz egiten denean, kartzelan egon nintzenean, beti egiten du txiste bat, kartzela daukan gauzariko kerna da, atea kanpotik itxi egiten dela. Eta lako zerbait gertatzen denean, atea kanpotik izten dizutenean, barruko ateak ireki egin behar dira. Eta literatura
horretarako aproposa da. Honena da, dana askatasuna eta ate eta leio guztiak irekita bizitzeaz. Batez ere, zegoera batzuetan ezin da. Danelek komentatu duena, eta gogoan dut Sarrik ere komentatzen du une batzuetan, berak hartzen idazten zuen, baina esan du Puerto de Santa Maria une batean dana hain gogorra jarri zen, ze idazteari berari utzi nion. Badaude bizitzan alakoak, baina ez importantea pastito interior hori elikatu alizatea eta literaturaren lurralde miragarri eta mai ezin hori eukitzea beti eskura.